Iker Ezkerra Donostiarrak berriz, ez dio garrantzi askorik ematen bere itxurari, hamarkada batez arrotasunez eraman duen bizarrean, eskua sartzen saiatuko gara. Hemen dugu Iker Maite, gure gaurko erronka eta berlinezka laguna Maggi. Kaixo, urte askotako. Kaixo. Nolatan animatu zea guri deitzen? Ba, neskak, neskaia eman bartzaio eskatzezuna. Ia san, ez naizela asko preokupatzen arropagatik eta itxuragatik, eta ni uste ja dela garaia neskak ikustea aldaketa bat. Zu alde batera, ni bestera. Eta zu bestera. Oain txikusten geha. Zorte hon. Bai, berdina, nik irabaziko. Bueno, Iker, hemen txen nire proposamena. Alde batetik bi ardatzekin jolastu nahi izan dudet. Erosotasuna, ze badakizu erosotasuna bilatzen dezula jasteko orduan, ikustea besterik ez dago. Eta gero kolore pixka bat sartu nahi nizun, beti oso kolore ilunak eramaten dituzulako. Kolorea adibidez galtzetan jarri dizut. Alkandora iluna, baina argitizka sartzeko bat jantxo txiki txuri hauekin. Eta zapatei dagokionez, zapatilak. Erosoak, baina ere jantzila juteko aukera ematen dizute. Galtzak ere ez dira pitilloak, zuzenak dira eta horreke bai, bueno, estilizatu egiten zaitu. Goitik kolore iluna jarri dugu, zu goitikan zabalagoa fuerte mutilkatxarroa zea. Eta horreke bai, bueno, alkandorak ere marrasten dizu figura eta gero kanpotik jarri dugu. Ola kanpotik ondo, eh? Eroso. Maiteren proposamenean aldaketarik ez dut ikusten. Ba, nik uste eta hau dela erabaki behar dezuna, eh? Nik ez nuke estare Unaien proposamena probatu ere egingo. Bueno, Iker, begira, nik uste kolore aldetik oso egokia eta erraza zuretzat. Iluna da eta argia barruan dauka. Gutxi gora bera daukasunaren antzera. Oso erraza. Horrez dago aldaketa askorik eta uste dut egokia dela zure gorputzarentzat. Argaldu egiten zaitu eta ez da deigarria, bai? Eta nik uste daukasun momentu honetan ematen dizu gizon planta hobea. Alkondara, lepoa, mau itxuraduna. Oso erosoa, modernoa gainera, eta kamisataren urbilekoa. Jaka, liozkoa, da oso urbila, goxoa, ez da oso oso enkorsetatua, eta prakako zarruntak dira txino batzuk. Ni jaikin nahi nuke, proposamen hau nola ikusten duzun lehen da bitxiko zuntzen. Onda ikustet, gustatze zait. Nola ikusten zarazu, a ber? Aldatua pixkat, ez? Bai? Helduagoa egiten dit, nagusiagoa. Erronka polita izango ez dute, bien artean. Estefania, Iker hemen gurekin. Ez naiz ez taurrasten, dutxatu egiten naiz, pixka pasatzen ditut eskuak. Zeintzuk aukera egokienak berarentzat? Bueno, guk ikusi ditugu aukera ezberdinak eta bueno, ile aldetik, bueno, orain nahiko luzea dauka. Orduan, bueno, lehengo aukeran pentsatu dugu, bueno, rapatza izango ditzatik aukera bat. Gero beste bat, bueno, igual aldetatik iakendu eta goikaldekoa, bueno, ba, pizka volumena emon eta mantendu mosketa. Eta hirugarren aukeran izango ditzateke flekioa apur bat mantentzea. Alde batera agian eta hau garbitzea. Bizarra ere, bueno, ba, auka eta hor dugu, ba, pentsatu behar deus ere egin. Ba, esan digu, 10 urte bizarra moztu gabe. Ah, nahi bildurra ez dut ematen. Ia moztutzea, bizarra kentzea eta hoi ez. Behar dut, itxura aldaketa bat. Maite, erronkako momenturik garrantzitsuena. Bai, ni oso ordurinago egia esan behar baldin maizut, eh? Preza hude, eh? Bai, bai, bai. Zarra dila! Sartu, mesede! Buen! Bueno, Iker, nola ikustez, eh? Ondo, oso ondo bila. Izpioan begiratu nahi zenean, beste pertsona bat zen pentsatzen nun. Papi bat aldatu nahiz, bizarra, gaztiago, bilea... Oneiren proposamena hartu dut, egia esan gehiago ikusten nahizelako arropa mota honekin. Eta ez dakit, ere aldaketa pixka gogorra ba izateko. Maggi, iritsi da momentu garrantzitsuena. Gogoa ikusteko? Bai, asko. Mesedez, Maite, Iker, aurrera! Ba, hemen txedugu... Iker... Aldatuta, eh? Asko!
xokan gelitu naiz. Ze, inoiz ez nola ikusi. Guapo zau. Trajakin enun inoaz ikusi eta oso zer ikusiat gizonduta bezala. Hauzarte izan da. Bai, oso guapo dago, Gizon puzka bat aukazu, eta gainera, nahiz da txandales jantzi egunean zehar badaki, dotore jartzen. Mendikan aurrera, txandala uste dut, ja etxean utziko dudala, eta Iker Berria, aterako dut. Noiz gonbidatuko duzu afaltzea horrelako piurakin juteko? Bihar. Bihar bertan? Gogo dazkat, afaltzea kanpoa eramateko, berak esan duen bezala. Ola jantzita. Aurpegia eta dena ikusten dut, oso ondo, egia esan oso ondo, oso gustora.